Birziklatze sistema berria hitz egingo dizuegu aurten jarri baita martxan iparraldean eta etxez etxe kontsignak ematen ari dira Biltagarbiko langileak. Helburua sistema simplifikatuz gehiago birziklatzea da. Jarraian azalduko dizuegu arratsalde on ikusentzuleok eta geroz eta jende gehiago dabil mendian eta artzainek salatu dute txakur erasoak areagotzen ari direla, hain justu ardiei eraso egiten dietela. Horregatik, mendian dauden kartelak errespetatu eta inguru giroa zaintzea eskatzen dute artzainek eta txakurrak lotuta eramatea. Erreportaia gaurko saioan, asteragoaz. Aldaketak eman dira birziklatze sisteman. Hirigune elkargoak eta Biltagarbi sindikatuak bultzatuta zaborrontzi horiak hondakin mota gehiago hartu ahalko ditu. Aldaketa nagusia birziklatzeko zaborrontzi horian nabarituko dugu plastikozko ontzi guztiak joanen baitira. Orain arte botilak eta flaskoak soilik hartzen zituen, baina hemendik aitzina plastiko eta metalezko ontziak, jogurrenak, hortzetako pastarena, kafe kapsulak eta bar, denak horira joanen dira. Eta horian itzaren dira laber, paperak eta kartoinak orain arte urdinera botatzen zirenak alegia. Elementu gehiago sartzen alko ditugu. Beraz, etxeko estalki guziak sartzen alko ditugu, baita ere papera. Eta hauek orain nasmas poltsarik ez da gehiago izanen. Zakarrak ateratzeko modua ere desberdina izanen da. Horiek botatzeko jada ez da poltsarik erabiliko. Apartamentuetan kubo batzuk izanen dira karrikako kontainerretan usteko. Etxe soietan aldiz, etxez etxe ustuko dizkiete zikinontziak. Etxez etxe bizilagunen informazioa jasotzeko lanean ari da Maia, berrikuntzak azaldu eta zalantzak argitzeko. Justuki jendearen informatzeko, bereizketa kontsina hauek aldatu dira, erreforma handi bat bada, eta hor urtahiletik goiti gauza batzu aldatu dira. Oroak ongi errezibituak dira, gero aldaketa denez kezka handiak dira, usainaren gatik, beraz gu hor gira kontsailatzeko eta justuki informazio ona pasarazteko. Orain beraz, 3 ontzi soilik izanen dira birziklatzeko guztirako horia, beirarako berdea eta organikoa eta errefusa hartzen dituen beltza. Beltz horiek balorizatua dira eta elementu organikoak separatuak dira eta komposta sortzeko. Komposta industriala sortzeko, eta hau berri saldua da gero laborariei. Edukiontzi horiko zaborra gero kanopian bereiziko dute. Gure lantegian kanopian hauek hondakin horiek antratatua dira, bereixiak dira familiaka, eta gero berriz salduak dira, justuki beste bizi baten unkaiteko eta birziklatuak izaiteko. Baionako kanopia gunean lanak egiten ari dira zerbitzu berrira eguneratzeko eta hemendik 3-4 hilabetera apiriletik goiti sistema berria osorik izanen da martxan. L'objectif est de passer à plus de 100 kg par an par habitant de déchets. Egun urtebetean 93 kilo zabor birziklatzen da biztanleko Ipar Euskal Herrian. Helburua sistema sinpletuz 100 kiloen langa gainditzea da. Euskal Herrian ez da berria mendizaletasuna, baina azken urteetan asko emendatu den kirola edo afizioa da. Gainera, gure artean geroz eta ugariagoak ditugun txakurren konpainian egiten dituzte askok irteera hauek, eta hau guztia arazoak sortzen ari da mendiaz gozatu eta mendian bizi direnen artean. Ardien aurkako erasoak emendatuz baitoaz. Ordean bai, ortu gira bat dela jende gero eta gehiago, eta ordean biztan da, dela zakur gero eta gehiago, jendean aintzak ez dituzte atxikitzen, eta bai oartu gira badera eraso gehiago ez dakit, me badira. Eta geho, jakin behar da badela gauzanitz ez dugula ikusten, eta gauaz pasten dena, hoi dia esetik eskapatu dien zakurrak. Andonik itxasondu etxaldea, Mondarrain Zolain, Baionaldean gertuen dauden mendietan hain zuzen, eta bukatu berri den 2022an 2 eraso izan ditu. Lehena izan da agorilan horrukanatut 2 ardi hilik, zakurrak ikusiatut, izien justu hiltzen. Eta bestea hor abenduan, auzo batek errandaut, entzun zuela norbait oiuka bere zakurren gilitik, ezin lortuz zakurren gilitzen.
Hor atseman hau tardi batilik, bestea kolpaturik, eta bat blokatuik, sasitan. Eta kolpatu zena hor hiltzaut badu bai iruzpalau egun. Baina bera ez da salbuespen bat edo kasu bakan bat. Artzain eta laborari asko salatu dute antzeko erasoak sufritu izana Euskal Herriko mendietan. Jakin behar da gainera honek kalte bikoitza iragiten diela ahazlei. Jende batzuek egiten aukute, edozuen gizaz laborariak baute asurantza. Jakin behar da, zakurren jabea atxemaiten balin bada, hor pasten da la responsabilite zibil. Hor dian, hor kasik fresa guziak ukaiten ditugu. Hatik, diaba ez balin bada atxemaiten, hor gure asurantza da, eta hor kasik deus ez dugu. Horren ondotik, jakin behar da, laborariak ardi hil bat atxemaiten duelaik, eta lepotik jana, sustut. Minitentzako eta psikologioki arguntzaila da, irudi txagatia, ekonomikoki galtzen da, eta gure laborari lana, arguntunkitua da, gure lana baita, gure tropain babestea, zaintzea. Hatik, elkar errespetatu ezkero, elkar bizitza posible dela uste du. Seurniz, behar dela elgarrikin koabitatu, eta bata bestiai errespetatu, eta kasuin bata bestiai, seurniz hortazai. Ni laborari izanki, pentsatzeu tale guk mendia garbitzen dugula pixkat, eta gure beharra dela menditan, behar bat trompatzen iz. Eta, argun kasuin behar dela gure troper, badira panoak, errespetatu berdiak kasuin behar, izan dadin nun aparkatu, eta pixkat dena, eta sakurrak ere bai lotu. Zenta, jakin behar da, sakurra ez dela gaiztoa, ardia ikusten dilaik, batzutan pixkat zozotzen da, nahi du jostatu, eta animaliko masakrea egiten aldu. Ordian otoi lotu, edo inahala lotu. Izan ere, bestelako aterabideak txekatzen badituzte ere, ardiak ez mendira igotzea edo zaintza txakurra jartzea hauek babesteko, lehenak kalte ekonomikoak ekarriko lizkieke, eta bigarrenak badu arriskua txakur hauek mendizale edo beste txakur batzuek erasotzeko aukera dagoelako. Erakundei dagokienez, itsasuko udalak beren eskaerari erantzunez pano gehiago jarri ditu mendian, eta hainbat herriko etxe polizia bidaltzea pentsatzen ari da txakurra loturik ez dituzten mendizaleei isunak jartzeko. Ikus-entzuleok ostirala iritsi eta beraz asteburuko planak proposatuko dizkizuegu. Gaurtik hasita Hendaian bi sintxoko bestak hasiko baitira, bi asteburuz, beraz lehendabizi gaurko planarekin, epaioten desfilaren itzulera ikusiko da, eskoletako aurrekin eta tortilla lehiaketarekin eta horrez gain, besten irekitzeko berritasun gisa, Hendaiar kirolari merezidunei omenaldia eskainiko zaiela. Larunbat arratsaldean danborradaren entsegu orokorra izanen da, Donostian gaur da, eguna gaur entzuten ditugu danborrak, baina Hendaian eta torren asteburuan izaren dira protagonista danborrak eta beraz larumat hontan entsegu orokorra eta ondotik pintxopotea antolatuko da hiribarnean. Eta igande goizeko musikoak ere izanen dira, baita bidaia ikusgarria ere arratsaldean Daniel Ugarte frontoinean. Eta orain musikari emanen diogu paso, bi musikari oso ezagun, biak oso estilo ezberdinetan, hasiko gara Erramun Martikorenarekin, ezta? Bai, bata zarra bestea gaztea dira, ez? Bi musikari handia bez, zarrenetik hasiko gara. Bai, Gorrin, ere sorterrian bertan eskainiko bai du kontzertua bihar arratsaldeko 8:00etan, bai Gorriko elizan bere sorterrian bertan bere diska berria aurkeztuko bai du, 10. zenbaki borobila zabaltzen izenekoa eta bertan zabalduko ditu 14 kanta, diska osatzen duten 14 kantak. Besteak beste, Gernikako Arbola, Nafarroa Arragoa, Topa da Igun, kanta horiek guztia bildu ditu, gogoratu Erramun Martikorena, ez da aurkezpeni behar, baina esan bezala Baigorrin sortu zen duela 69 urte eta laizte Rotxailaren batean 80 urte beteko ditu, zenbaki borobila hori ere eta jende asko ezagutuko zuen oski, Salvadorren heriotza kanta ezaguna, Xabier Letek idatzi zuen kanta ezagunari egin zion bertsiogatik eta gazteenek eta ez horren gazteenek ere bai, berriki zetarekin egin duen 2022ko herri urratseko kanta itzuleragatik izugarrizko arrakasta izan duena eta hori sopa diogu bai, diska berri honekin ere, bere 80. hamarkadarako arrakasta eta esan bezala bihar aurkeztuko digu Baigorrin, herriko elizan, eta gonbidapena gozatzen jarraitu ezagun artista handi hau eta ahots eder hortaz nerea. Mila esker Aitor, asko estimatzen dugu Erramun Martikorena eta asko estimatzen dugu baita ere Inaute Elorrieta, ez da? Hoixe, Inaute Elorrietak, kontzertu bat eskiniko du Bastidan, jakin behar da ezkia ikastolako gaualdi berezi bat antolatu duela bihar 7:00 aurrera, beraz, hain zuzen 7:00 aurrera irekiko da ostatua eta talota xingarra jateko aukera hori,
Baina 8:30 Lauburu taldea Oltza gainera igoko da, eta ondotik erran dugun bezala Einaut Elorrieta abeslariak bere azken diskoa aurkeztuko du Fantasia deituriko lanean. Einaut Elorrietak maitasunari buruzko 10 kantu bildu ditu, eta disko horretan hainbat idazleren laguntza jaso du ere, eta kanta guztiak itzuli ditu, eta horretarako ere Itxaro Bordaren laguntza jaso du. Beraz, jakin behar da, sarrera 12 eurotan dela, eta 12 urte baino gutxiagorentzat urririk izango dela. Beraz, ikusentzuleok Einaut Elorrietarekin amaituko dugu, zehazki Senperen eskinitako kontzertu honekin. Asteburu ona pasa! Stop.